Bueno, eta guain, deituko ditut, helduen berso eskolako bikide, Manu Goiobana eta Abel Zabala, txalo bero bat, favorez, Manu eta Abel ezako. Bueno, Manu eta Abel. Irungo bertso eskolen bigarren egunari segida eman nahian gabiltza. Baina ezin. Izan ere, bi aur falta dira. Hemen inguruan zebiltzan, baina orain falta. Zuek zarete bi aurroiek. Non de montre zabiltzate. Bertso eguna gendula eta ona azaldu beharko, baina bidean nik pentsatu dut egin behar nuela planto. Mikrofonoak jarri dituzte, guztia zegon galako, kupelartean izkutatu naiz, lotxatia naizelako, lotxatia naizelako. Mikrofonoen aurrean nire sentitzen bainaiz trantzeko, kupelartean desagertuta sentitzen gera hobeto. Bera lotxati xamarra degu, nien naiz bere antzeko, baina ondoan geratu naiz ni konpainia egiteko, konpainia egiteko. Bakarrik nengon ezkutatuta, ta orain Manu lekuko, gure artean beti baitago, ez dakit nik zenbat truko. Ta ziur plazan hainbeste jende, zitzaigula hor batuko, ta birengatik inortxo ere, ez zaigu konturatuko, ez zaigu konturatuko. Ez ohartu zeren frontoian, nahikoa jende badago, Aitor Errazkin ohartzen bada, ordea dena akabo. Mikro aurrean lotxa egitu egin naiz, ezkutatzea nahiago. Mikrofonoekin lotxatu egin naiz,
ta zure ondoan gehiago, zure ondoan gehiago. Bada nerekin zu ez lotxatu, gaurko honetan bederen, kupel artean ederki gabiltz, ez alduzuzte mekauen. Grifo txiki bat bistaratu dut, gure ondoan ta hemen. Agian bio joan gaitezke, pixka bat edan ondoren, pixka bat edan ondoren. Joan gaitezke kupeletikan, trago hartzen dugunean, baina ez dugu hurbildu beharrik nere iritzi xumean. Eroso eta gustora zaude, nere gertutasunean. Bertsoak soilik ez dira sortzen, bertso eskolen egunean. Bertso eskolen